Kaixo lagunak, Anberezen naiz. Hemen garaikideak eta tradizionalak sekurako nahasketa egiten du. Goazen elgarrekin kultura hori ezagutzea. I see a massive roof through the trees. I see a salty message written in the eaves. The ground beneath my feet. Anberesek 500.000 biztanle ditu. Bere historioa bere kokapenagatik sortu da. Ezko errekatik hurbil Europako bigarren portua da. Betidanik izan da garrantzitsua Anberez. Laurogeieko gera denboran 150.000 biztanle bazituen eta Europako herri importante bat zen. 900 urtean sortua izan zen. Anvers zelai baten izena zen eta zelai untan herritar batzuk haien bizitokia antolatu zuten. Herri aberats hori komertzioarekin izan da lotua beti. Adibidez, Europako lehen burtsa hemen eraikia izan zen, 15. mendean. 1830ean, Belgikako irautzarekin, Anberes, Belgikako herri egin zen. Monumentu asko badira herriuntan, eta turista asko Notre Dame katedrala bisitatzera etortzen dira. Notre Dame katedrala Maria Virginari eskainia da. Gotiko estilokoa da. 2 mendez eraikia izan zen. 1521ean bukatu zuten. Tore nagusiak 123 metro egiten ditu. Barnean, Rubensen pinturak bisitatzen aldira, baina berantago ikusiko ditugu. Katedrala uzten dut, herri zahara bisitatzeko.